Bueno, gaur marea rock taldeari buruz berbein gotzuet, hitz egin gotzuet. Bueno, nik disko batzuk badaukedaz, aspalditik. Hau lehenengoko diskoa da, 89koa. Apur bete oinarriek rockanen ingurukoak dire, niri pilo bat gogoratzen dauz DC eta holako gauzak. Baina gero baduzka parte batzuk arpegioekin eta gero alde lirikoari begira, poesiatan oinarritutako idatziak dire, edo lango zozer esan lekite. Orduan, hauren diskoak entzuteko aukera baduko zue, edo erosteko aukera baduko zue, hau lehenengoko diskoa da, La Pateratik hasite azkeneko diskoa da Los Potros del Tiempo, kamiseta definido gaur. Los Potros del Tiempo arte ikusten da kutsi abeslaria da, eta ikusten da aukin dauen bilakaera, ez? Gero badaukoz bere bakarkako disko batzuk bere, eta bada persona bat poesiaren inguruen lan bat egin daukona, eta benetan poesia eta guztetan bai datxue, nire behintzat arreta gaituten dauzten idazle bata. Orduan ez dait, lehenoko disko honetatik, nik aipatuko neuke behintzat hasiera, ez? Marea kanta, Ya lo dijo Camarón, da Trasegando, dire hiru pepinazo, disko bat azteko, da haurek zuzenekotan joten daudiezen kantetako hiru dire, eta benetan aholkatzen doan disko eta. 89koa, ja urte batzut daukoz, baina, bueno, gure gaztaroa markau dauen diskoa eta bai tabernatan, kontzertutan, bentsate hasierak urtetan nik ikusita daukeda zuzenean, eta gero hau azkeneko birako kamiseta da, joan nintzen bekera ikustera eta oso polito egon zen, benetan aholkatzen doan diskoa eta azkenekoa bere, gero nik egia esan hauren diskografia guztia ez jarraitu, hau laugarrena da, hemen ikusten zuen hau laugarrena da, hori ikusten da tipo bat kopetilun, eta disko hau da 2003-2004an grabaute ez. Eta nik urtoietan ondino momentu oso zailak bizi izan dituen, eta egia esan portadan ikusten den tipoarekin identifiketan nintzen, ez? Tipo bat kopetilun, arazoz beteta, lurrera begire, une zailak, eta apurbet nire metik adibidez pioa guztetan Latido Jondo kanta, da rockean oinarritutako kanta bata, bai gero arpegio bat daukoz, da estribillo edo lango antzeko parte baten, azten den partean Latido Jondo ez dakiz zer kantetan, horre itxelezko goranzko sentsazio sortzen ja, eta iruditzen disko politet da. Pero badukoz beste kanta esanguratsu pilo bat, baina, bueno, gure gozue, gomendatzen dute diskoa osorik entzutea. Da gero, segidu daudie urtetan zehar diskoak ataretan, 2011-tik 2019 uste dut hor haukin daudien olango urte batzutako tarte bat. Nik adibidez urtoietan bere sokean geratu nintzen, ni 2013en sokean geratu nintzen, eta gero kostoiat rekuperatzea, urte pilo bat, kostoiat musikarekiko berriro erlazioan sartzea,
Da, oin azken aldien ibilin disko hauek apur bat entzuten, eta apur bat gogoratzen orduko denporak eta. Da hori, 2019an atraudien El Azogue, horre badauz kanta polit batzuk adibidez Gindama, El Temblor bere, kanta politik entzuteko. Eta gero benetan gomendatzen dutena, ni urte askotan bastante deskonectatu egonaz Marea gandik, baina disko hau entzun nendun, atara zutenean, eta hau da Itxelesko disko puska, ni gomendatzen dut pilo bat, hori ikusten da gitarra jolea Kolibri Diaz ointxestak Kolibri, da Itxelesko punteo politek eta boskotearen zuzeneko presentzia, Itxeleskoa da, bai, nik ez doaz pertsonalki ezagutzen, baina izenak ezagutzen dodaz. Beste gitarra bat da Kolibri, beste gitarra da Cesar, basu jolea Piñasek dugu Itxelesko jarrera potentea esenatokien, gero bateri jolea Allen, da bateri jole bat niri bere pioa guztetan jateana, ez da Itxelesko kolpeak emoten duzen tipo bat, baina ez dakit, iruditzen zaituko la sensibilidade berezi bat bateria joterako orduan, eta niri pioa guztetan zelan joten dagoen. Eta gero abeslaria da Kutxi Romero, ezagune da, idazle bezala bere, bakarralin moduen bere, eta disko puska, Soriona, Marea, da hori zen, nire partetik. Ondo izan.